Ikusmiran han eta hemen. Neolitikoaz geroztik bizi izan da kostalde honetan. Oropesako marina dorretik oso gertu gaude, Cabanez udalerrian. Hamaseigarren mendean, Torrela Saleko kostaldea zaintzeko eta babesteko dorrea eraiki zuten izen bereko aztarnategi iberiarraren muinoaren gainean. Hamalaugarren eta hamabostgarren mendeetan inguru horretan piratek egindako etengabeko erasoei aurre egiteko zaintza dorrea da. Kastelloko kostaldeko defentsarako dorreen sarean dago. Horrelako eraikinen eginkizun nagusia, Valentziako kostaldea zaintzea eta defendatzea zen. Eta itsasotik zetozen arriskuen berri ematea, argien, keen, soinuen eta abarren bidez.